Ni maigadeko klaseak ematen nabil, eta gure kasuan, ostegun arratsaldean bertan ja eseri ginen, hasi ginen pentsatzen ia nola moldatu bai pildorak, bai lan egiteko modu, metodologia azken finean, astelehenetik aurrera ja, hasten ginelako saioak ematen online bidez, ez? Egia da txip aldaketa bat eskatzen dotzula, baina ez du suposatu lan handirik edo aldaketa nabarmen bat ez da egon guretzat, eta badakigu bai fakultate ezberdinetan bakoitzan errealitatea oso ezberdina dela, baina azken finean bakoitza dabil bere beharren arabera teknologia bat edo beste erabiltzen, eta momentuz behintzat ikusten gabitzena da esperientzia positiboa izaten dabilela denontzat. Gure kasuan adibidez Google Meet bitartez gabiltza funtzionatzen, alde batetik lantzen dugu modu sinkronoan, hau da zuzenean, ikasleekin, eta baita ere modu asinkronoan beraien espazio izan dezaten lan egiteko eta abar eta abar. Ikasleek euren aurkezpenak egiten dituzte, lanen berrikuspenak egiten ditugu, osea, aspektu teknikoan bez ditugu arazorik ia eduki beraz oso ondo. Gure egunerokotasuneko martxa aldatu behar izan gendunean eta egoera berri honetara egokitu behar izan ginean irakasleok hasieratik eman zizkiguten jarraibideak eta metodo berriak lanian jarraitu ahal izateko, ez? Azkenean gu ohituta geunden lehendik be etxetik lan ditzen, gure gradua ikusentzunezkoa banatuta dau bi zatitan, presentziala eta ez presentziala, orduan gu ohituta gauz online bidez lan ditzen, eta hau izan da pixkat jarraitzea, ez? Orduan nahiko erreza zaigu guri egokitzapen prozesua. Ikasleen partetik egia esan oso jarrera baikorra izan daue, oso autonomoak dabitz izaten, klasiak egia esan oso dinamikoak dira eta etengabean eskatzen diegu ikasliei parte hartzeko, eta era hortara be garbi ikusten dabe bai, nor dagoen saioa jarraitzen eta zein ez. Nik uste dut egoera berri honetara egokitu behar izatiak, onura asko ekarriko ziela bai irakasliei eta bai ikaslioi ere, erakutsi digulako egoera berrietara etengabe egokitu behar garala, eta lanian jarraitzeko badaudela beste modu batzuk eta etengabe moldatu behar garala dauanera.